Amantala, Goretex, negurako, ebitako, nola ez. Bitxadera bat, Kirten Luziakin. Dantza egiteko ikastaro bat. Hau ziur, zeatik dantzaiten enaiz bat ere trebia. Mikroin labea, eta makroin labea balin badao, hobeto, azkarro ibiltzeko, bale. Bueno, listo, hause da, Olentzero eta Mari Domingiri idatzi dodan gutuna, bai. Ah, garrantzitsuena falta zaitu, banijo. Gora, musika, taldearen, diska berria. Korrontzirekin atera duena. Bai, hau bai, mesedez, gainera hemen txejarrikoet, oso ondo portatu naiz aurten. Bale, hemen bihotza eta sinadura. J.A. Olentzero eta Mari Domingi ni hemen gutuna biltzen eta aurre hartu dizuete. Beitu, zetorri dan honea. Eta gaina, diska eskatuet eta diska eta liburuska. Ei, bikote, mila eskerre, Gora musika, Korrontzi eta Vicente Martinezen elkarlanian gaina, ez da? Bai, bai. Hemen txegurekin, Urko eta Oiane. Zela polita indezuen, ez da? Bai. Noski, amabi abesti eta amabi puin. Ze topatuko dugu hemen, orduan ez meni puintxuak eta bestiak dizkan. Hori da. Bai. Eta hor protagonistak, erraldoiak. Erraldoiak, badakik edundoko festa montatuko zuela, eta zuzeneko keukiko dituzuela, eta... San Fermin handi batean. San Fermin, etxeate aspertuko, ez da? Inoiz ez. Ez, ze gauza ona. Bueno, Olentzero eta Mari Domingi gauza gehiago dazkat apuntatuta, Ekarri, nahi dezuena. Ni irrigitan zuen oparik irigitzeko. Eta zuek, aurreko netorri zinatenian hemen... Egon ginen errezeta behar bat ziten, maionesa txukunare, bai? Bai. Gozo gintza, gustatzen zaizuen? Bai, txokolatekin baldin bada, bai. Bai, ikusiko zuen, brownie bat ingo dugu txokolatekin, gero hemen tiramisu trufatxo batzuk, eta hau dena garrapinatu batzukin lagunduko dugu. Ados? Aitzoge? Ongi. Adi lagunak, earki pasako duta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nundin noi biliko gean, errezeta hoiteko garaian. Bale, esan duen bezala, ingo deu hemen brownie bat. Vale. Eta hau izangoa gurre gaurko pastelan oinarria. Eta brownie jaiteko inberdeuna da, baino marian, urtuko deu, gurina txokolatekin. Hoi urtutak haunean, ingo deuna da, epeltzen utzi, gainuntzeko gin naztu baino lehenuo. Hemen ingo deu, gorringok, zuringotatik banatu, azukre erdila alde batea, beste erdila beste aldea, bilak arrotuko ditugu, hoi elkartuko deu, txokolate eta gurinakin, eta gutxi balitz, hemen dazko almendrolak, ingo dituguna morteron txikitu, hautza ez ditugulako, pusketatxo batzuk, gero brownin barron topatzeko pusketa batzuk, dena elkartuko deu, hemen txesartu eta laberatu ingo deu. Bale, hoi izango gaurko pastelan, oinarria. Hola xere ondo nengo jateko, baino, gora torria eta gauza gehiago ditugu. Hemen dazka un melindrotxo hauekin, ingo deuna da, baitare beste mortero baten txikitu eta hautz bilakatuko ditugu. Bertan ingo deuna da, azukria gaitu, maskarponekin nastu eta kafiakin. Horrekin ingo ditugu tiramisu trufa batzuk izango balia bezala, kakaoakin biltzen, eta horiek gainen jarriko ditugu, txukun. Eta, hoi gutxi balitz, hemen dakaun armendol hauek, ura eta azukre lapikun botako deu, garrapinatuko ditugu, eta gainetikan almendra garrapinatua botako ditugu, eta menta ostotxo bat, pixka dotore jartzeko. Ados? Badago lana, badago. Badakau lana. Beitu, nik hemen zuan jarriko etena da, txokolate eta gurina martxan. A ber,
Zein ibiliko, zuri arrautza jarriko eskizuturko, edo oian entzako txiko ditugu. Venga. Ai, moldatuko baiz, ez da? Kasi. Venga, baten gorringo eta bestian zuringo. Venga, kolpatu, ze... Baldakik ondo iten. Bai, ez da? Naik bat laguntzia egiten? Nola egiten ikusteko? Igual bai. Ez! Nahi bai hemen itxo laguntzeko, Zuen nahi lagundu dantza egiten da atzerrik egiten da bakoitza berea. Eta, bueno, bestalde, armendo laueke bai txikitu duin behar dia, bale? Orduan, danak sartu berren oian elkarrekin, batzu sartu, txikitu, atera, tak bestia sartzen Bale. bale? Emango izut ontzi bat ateatzen juteko, bale? Oida. Venga. Hala, lanera. Ikasi du, Hor, oskola botatzeko hor behian dakazu organikoa, bale? Bueno, kontatu, bikote, azteko eta behin, ze ondo pasa zu hauden antolatzen, gorrontzikoekin, baitare Martinezekin. Ze jatorrak. Bai, ez da? Eta ze hori, holako talde elkarlanen ibiltzia, ez da? Guretzat izan da, Topatu genuen korrontzi bi bazueken. Bai. Eta esan genio, nengo zerbait elkarrekin. Eta horreketek ikezetatzen, Eta horrek bai, Bueno, alderantziz izan zen, Berak esan zigun, guk ere zerbait egin nahiko genuke txikientzako, eta, bueno, berala esan genuen, aurrera! Eta, bai, hortik hasi ginen, eta honen burua berala hasi zen jalanean, urkoren burua, eta hemen gaude. Eta gaina eramango zuzenekoetara. Egon gara Baluarte, Arriagan, Mendizorrotzan, Gasteizen, eta gainera... Leku egarretan gaina, ez da? Top, esateana, ez da? Iruña, Zema jende bilduko zeolako ikuskizunetan. Bazak, eta horrekoan egoien, ekainaren sortzea Navarro Arenan, erraldioekin, eta hor bai bildu zira 6.000 pertsona. Hemen, gaina dio guztia man genuen, Anelako elkarteari eta Odei eta Jargiri, Izarrako bi aurri, izoi daudenei. Eta horrengoa, jende gutxea, baina txikiagoa denez, abigan politagoa, ez? Hago beto entzungo da, eta familia bezala. Zenba jende ezagit, 3.000 pertsona gara. Arra, eke bai, Bai. Ondo. Betu hor guain, azukradilla bat agota, eta bestia bestea. Eta gorringok arrotzen juteko, betu hemen mango zubariatxua eta honekin jutese arrotzen. Betu hau, asko muturrakin azteiz, bale? Nekatze izen nian, ukonduakin. Nekatze izen nian, eta keo eskusa daltzek, bale? Eman eurra. Hile kontu. Eta ikuskizunetan, bai korrontzikoak, eta bai denak parte hartuko zuet, denak egongo zate holtza gainean? Bai. Eta oinkarita aldeko zera dantzariak, ere bai, arituko ere dantzan. Bai, gure dantzariak ere bai, Bego eta Naroa, gure maskota, Flash, Adarbakar, korrontzi talde osoa, Vicente ere bai, Oskorriko... Vicente Martínez, ze hori behakin lan nian egokia, ez da? Bai. Zoragarria da gainera, Langilea... Aizia sartu ez da jone, Naztu ez, sartu aizia. Barroa, oitek, garra. Eta, han, abesten egongo zate, kantuak egongo dia, esan dezu antzerki lanak, ez dakik ikuskizunetan, pentsatet, antzerki guztik 12 iteko aukera emango izue? 15 ingo ditu. 15, Osea, 3 opari gaina, hola. Bai. Abesten zuzenan egongo aizea, gure ikasle hoi bat, ondatarra, oso ongi abesten duena. Gurekin etortzen da abestera zuzeneko guztietan. Bai. Oso ongi abesten du gaina. Eta hori, eta izango da dantzan saioa azken feinean, ez? Historio txikiak... Txapa gutxi eta dantza asko. Ona. Hori da, ipuinekin zer ikusten. Zenbat irauten du ikuskizun batek? Ordu eta 4 orden edo, azkenan txikiek ez dut aguantatzen asko, eta... Bueno, erraldioek egon da dian, bai. Eta batzutan, lusatzen gara, baina ordu eta 4 orden nahiko. Ordu eta 4 orden nahiko. Bai, bixia izan behar du. Tartetxon batekin, edo asita... Jarraian, bai. Bai, bestela esatezuna, ikuskizuna, 2 ordura juten mazaizo, 2 ordu terrira, ja jendia... Bai, bateze txikiak aspertzen. Txixa gainia, kagainia, bestia, eta... Eta jure bai, ja. Bera, ja. Ikuskizuna hau zela, tente ikusteko, edo eseita ikusteko, edo danetik egongoa, edo... Ba, momentuz eseita, baina gero jendea astutikan jarriko. Bukaeran txutik jarriko jendea, seguro. Korrontzi daukan trike horrekin, eta gaiteroak eramango ditu ere bai. Korrontzikin jata lepua eta dana berotuta, jonberko zeatzen, eta,
Azken Labia finean, piztu ingoet, gioko preste ukitzeko. dantzak dira, que zutik, eserita, bueno, hobe zutik dantzatzeko. Hori da. Bueno, eta abesti danak berriak dira, hor topatzitugunak. Ez ditugu ez da bat entzun, edo moldatuak izango dira, oze topatuko dugu bertan. Bai, lau abesti berri izango dira, Bai. ipuinak diranak, bai, Mari Domingi, Makiak Iski, Atetxo Itxusia, zen gehiago, laugarrena... Gezurrak hankamotz. Hoi da. Hori atena nuen Leon Tolstoi gustatzen zait asko, eta hortik atera nuen ideia egiteko ipuin bat. Gero Ana Jakak ere apaindu ipuina, eta Ana Jaka artista, eta horan egin ditu ipuinak moldatu politagoak egin, bera idazla denez. Eta kantak azkenean dira, aurreko taldean genituen batzuk moldatuta, nireak diren kanta batzuk, eta gora musikarekin berritu ditu eta Agusek eta Korrontzik eta Bixentek eman diote bere toke politori. Ze ona. Kantu guztietan hartzen dute parte kolaboratzaileek, edo kantu berezitan bakarrikan, o kantu batzutan, edo une oro zaudete danak goltza gainean. Denak Une oro gainen. Bai. Erraldoiak ebai, erraldoiak gehiagi izango da, Ez, ordu bete gehiegi behaientzako izango da. une oro biltzeko, ez da? Sartu eta atera ingo. Sartu eta tere Bai, bai. Eta zer erraldoi, zatik anork usten debaten bat, baina ez dakit. Ba- Badakit ja behaien hortasuna izena eta denetik dakaela erraldoi bakoitzak, ez da? Iruñan dago herri bat, Barainain deitzen dena, Bai, eta hor dago Espelur taldea, hori daukate, dituzte erraldoi handia, txikia, gaiteroak, eta horiekin guztiekin joango gara. Baina izen polita dituzte erraldoiek, Bobo, Otxagiko Boboa, eta Ronkales, ni familia erronkarin daukat, eta horrean, polita hori ere bai. Una. Eta, hau dena, zuekin dituzuen lan nago guztiak, norbeten laguntza aukidezue, o zuek moldatu zate hau dena aurra ateratzeko? Bueno, elkarlanean aritu gara. Bai, elkarrek atera diska, Eta Elkarrekin. bai, eta bestiak eta Bixentekin ditu, nik letrak, eta gero Korrontzi bere ukitu eman, aizeak berea, eta grabatu dugu elkarren estudioetan. hori da. Zenei mareatu jo gehiago, Bixente, Orrontzik, zue, behaiei, zin izan da hor, eta bestiei mareatu nibili dana gehiena. Mareatzen? Ez dakit. Nik uste Agusek. Korrontzi daiko orienta. Agus, ire, vale? Artista, Agus, artista. Bueno, Gure Agus dala gure saioan gehien egondan pertsonak. Bai. Bai. Ez tek diru olau bi erreondan hemen, Bai. Eta beti bere eskusoñoak eskuan, Bai. humorez. Hori da. Eta... Ez da isiltzen? Ez. Una, holako gonbidatu, behar ditu humorea egin, da zue bezala, xere bai. Bueno, hemen txeharki goaz, Nola zoazte hori errekin? Zakikuska egia dia. Bai, beitu, Pixka eta arrotu berdia. Gila esan, halko genuna da, makina sartu eta birrindu eta aize mordoa sartu. Baina brownie bat izan behar du, aize pixkatekin, baina bakizu ez dela oso arrotu da bihar. Bai. Bestela gainak ego labia sartzen zutan arrotzen hasten da. Bihar duna da, pixka eta arrotu, baina erorin behar du hor mamitxua gelditzeko. Orduan, nik honei, zurilla pixka tatea jot, zuk horreire ikusezu leno hori jozola laranja eta txuritu dala, eskuare ondo. Bueno, itxon behar deuna da, oian hemen hau ikuskatzia. Despistatzen, ez da? Baina lasai, bitarten ningo deuna da erreportai batea jungo gea. Erreportaian gueltan, beitu haure, lasai oian beitu. Honeire pixka falta zaio. Indetena da beitu, Berua jarri zaio nian, hemen ikusezu ja lurruna daola, ja itxali. Zergatikan, hau irekiten balin badago, txokolate gehiagi berotzea. Eta txokolate 60 gradutikan pasatzen zaio komeni. Zatikan zaporek junditen dira, beren vitaminak ebai galdu iten dira, eta orduan, irekiten hastean nian, da ja berua da honian, iten dana da itxaldu. Eta lasai, urtutzen jun. Orduan, utziko dau, ondo urtutzia eta pixkate peltzia, gainuntzeko zagaiekin nazteko, txengo dugu armendola danak ondo txikitzia, eta bitarten jungo geana da, isa okinde gira. Eta bertan ningo igue, kiston ogi berezia, espezia duna, guazen ikastea. Eguerdion, familia, ze moduz? Bueno, hemen gaude berriro, Aida naiz, Iza Okindeikoa, eta Orozkon gaude, gure obradore txiki honetan. Bueno, gabonak bueltan daudenez, gaurkoan egingo du gozo berezi bat. Pan de piz, deitzen dena. Igual ez dut oso ondo esan, baina, bueno, euskaraz espezia ogia. Zatoz nirekin probatzera.
Bueno, baditugu osagai guztiak prest gure ogi espeziatua egiteko. Arabiar herrialdetik datorren errezeta bat da hau, dakizuenez Arabiako herrietan espeziak eta asko erabiltzen dira eta handik dator. 15. mendean edo Frantziara heldu zen eta han ezarri orain Altsaziako probintzian simbolo bihurtuta guztiz. Venga, guazen ja errezetarekin. Azteko, zeingo dugu, berotu esnea, laranja krema hau guk egiten duguna, eta gurina. Eta sutan jarriko dugu, zu basuan. Orain dela ja 3 urte edo, Frantzian egon nintzen kurtso bat egiten, La Provenzan, oso leku polit baten, eta hango eskolan ikasi nuen errezeta hau, eta superberezia iruditu zitzaidan, ze hemen ez da horrelakorik egiten, eta orduan pentsatu nuen horrelako zerbait hasiko gara egiten, eta holan, ze azkenean ere beste herrialdetako kulturak edo haien tradizioak ona ekartzea, eta gero gure puntua ematea eta holan, superpolita da. Produktu ez ezagun bat da, orduan batzutan jendeari ere kostatzen zaio, gainera espeziatua da, eta beti ditugu arazo horiek ez umeek ez dute jango, ez dakizer. Baina nik uste dut gero eta ausartagoak garela, janariarekin ere, eta jendeari gustatzen zaio gauza berdiak probatzea. Orduan nik uste dut harrera hona izaten ari dela. Nahaztu behar ditugu solido guztiak, bale? Guk erabiltzen ditugu 2 irin ezberdin, bai garia eta sekale. Nahazten dugu azukre eta gatz piztaka batekin, eta gero botatzen dizkiogu ere espeziak. Guk erabiltzen ditugun espeziak hauek dira, kanela, jengibrea, pimienta eta anis pizkat. Eta guzti hau, solido guztiak nahazten ditugu bol baten. Azkenengoz, estia botatzen diogu, bale? Darama, pila bat estia. Eta Euskal Herrikoa bada, hemengoa bada, asko zobitu. Utzi behar dugu pizkat osten, eta gero joango gara botatzen solidoen gainean. Eta pizkanaka nahazten, ez dugu amasatu behar, ez dugu makinarik behar. Orduan, etxean egiteko modukoa da. Gauza guztiak bezala azkenean gure tokea ere ematen diogu, eta honetan ere gauza batzuk aldatu genituen. Adibidez, botatzen dizkiogun espeziak, beste batzuk ziren errezeta ikasi nuenean, baina probak egiten eta hola, azkenean hauek erabiltzea erabaki nuen. Eta gero, gehien bat izan da laranjarekin. Berez errezetan, laranjaren raiadura botatzen da eta azala bakarrik, ez? Eta nik erabaki nuen egitea laranjarekin pasta bat, zer roskoietan ere erabiltzen dugu eta horrela aprobetsatzen genuen, eta ematen dio kriston zaporea, laranjarena, eta supergozoa da. Nahazketa prest dugunean, botatzen dugu hau guztia molde baten, ontzi baten, eta hemendik labera. Gure labea egoten da normalean 200 gradutan. Beraz, ordu bete inguru eukiko dugu labean. Urtean zehar, baina gabonetan gehiago saiatzen gara beti gauzak berriak sartzen, eta aurten ere inkurtsio berria egin dugu. Roskoiari kompetentzia egiteko, atera dugu olentzeroren txapela 24an afaltzeko eta 25ean gozaltzeko. Familia, hemen duzue gure ogi espeziatua, espero dut gustoko izana, eta besterik gabe, egu berrion, superrondo pasa egun hauetan, eta ikusiko gara hurrengo urtean, ja? Agur! Hau paida, gora Orozko, eta gora ogi berezi horiek, ez? Gauza eharra, Osoa, Oso gozua, itxura eharra daka, hola gaina gozua, hola espezia mordo batekin. Sanua. Eta hoi bai, arrotza pregi gutu gateko igual zabore gehieki, baina hori gozaltzeko, hola tostatxo batzuk edo, afaltzeko hori bai. Gauza gehiagiteko gogu eta holako bat, hola, ez dakit. Bueno, gila esan, zer gauzakin jateko, ez da? Bai, eta edo zein ordutan. Horita. Aida, jarraitu goxatzen, ikusteak gustatzen zaizula asko, eta nola ez,
Orozkoko danei goxatu arazten. Eta bertarare ozen edakau jute erostea, Bueno, muxa handi bat, urren arte. Gurian jarraitzeko, hementxe. Beitu, inbehar dituzuna da. Elkartu, gorringo, zuringokin. Vale, epa. Vale, haukenduko oit. Mingaina bat emango izut. Vale, nahiko trebia da kasu, baina hemen mungo izut beste bat, vale? Ontziak eta garbitzeko. Eta, ingoikena ere bai hemen. Beitu, txokolatea botatzeko dana bota berren, nik iteitenek, txokolate pixkat borta bertara, nazten dezu barillatxoakin, eta hori nazteanean, gero dana honea. Vale? Zatik, bestela batzutan, grumitua gelitzea txokolateanak. Mingaina hemen mingaina badakazu hor. Vale. Hau honea, hau ere bai, hori zegoela. Hori botatzeko adibidez, bizkotxorrik gainetik gauza edarra. Bueno, eta hemen inberdeuna da, gero, hoixe bota, eta badakizue, ez badakazue, hola silikon askoa eta hemen antiaderente dakana, aldala eman, gurin pixkat, moldeen, irina jarri, betiko teknika, eta gero bertara bota bizkotxo, trizkantzik ez eukitzeko. Hemen, hoi dena botatzezunean, bertan jarri, eta labian sartuko dugu ja berotzen dakaula. Eta bitarten hoiane behitu. Hau, hautz bilakatu behar dugu. Lehorra daude. Orduan, bertara sartu, txikitu, armendola baino txikillo, hau bai hautz behar dugu, bale? Eta, ingozuna da, bolonetara bota. Vale, eta geho bononetan, esan duen bezala, ingo dugu ja, mascarpone azukre bota, eta kafia ere bai, bale? Bai. Venga, hemen ustizkizu bidu horrelaxe. Venga, hoi zuen kontu. Beitu, hemen horien heldu, eta nik mingainakin lagunduko izuz, zatik anola, dana ondo harrapatuko dugu. Ez gelditzeko zer hemen. Balekua? Arra, egin esan gozo gintzaiten beti. A ver, labetik atetakoan gauzakona daude, baina gordinian eban. Bizkotxoa, sartut erdia, beti jatu lehenago erdia. Ondo, armendola falta dia hor, bale? Eta beitu, mateu gozo gintzan ez dala bihar, ez dalako gazia, baino gatza pixkat ondo tortze zaio. Bai, zaporek eta gora etortzeko. Bueno, ikuskizuna. Zuen ikuskizuna. Bueno, badakiu goxatzeko dala, gainea gure hizkuntzan, gure jendekin, baina ez dakit beste mezuen bana zuen idali, edo zindan zuen helburua. Bai, ipuinetan agertzen dira mezu horiek, ez da? Bai, batez egonki pasatzen, baina azkenan irakaslea garenok badakizu. Beti baloreak dira oso garrantzitsua guretzat, euskera, pertsona hona izan, errespetua. Berdin diola bakoitzaren itxurak ere bai, ez? Itxusia edo polita hori... Bai, ez da asistitzen, hori subjetiboa. Dudi, gabe, zer da polita eta zer da itxusia batzutako, ez da? Hoi da, gezurrekin ere kontu zibiltzeko. Bai. Hori da. Eta batez egonki pasatzeko. Azkenean munduago bezala behar dugu irri egin, dantza egin, eta mundu pixkat nahaztuta goen hau. Umeak zaindu. Umeak zaindu, goxatu, eta ni uste bultzua, eman zatik, gaur egun gaina gertatzen eguna da beti, umen historia. Dana behaien errua da. Ez bago euskera ziten behaien errua da. Muiko horrekin baldin baditza behaien errua da. Ez dakit, behaiek etorri dira, eta hau da, topatu duena, eta ikasi dutena, eta hartzen due, beti bezala, umekiten duena, alduen dena hartu, eta goxatu behainera, eta askotan ez daki ezer dan hona, zer dan txarra, baina behaiek iten dutena da jolastu, eta gauzetan murgildu, eta gu eredu izan, eta eredu ona izan. Eta ze garrantzitsua den umeetan, bueno, denentzat, baina musika, ez da? Musika hasieratik, eta gure kasuan, hori, euskara helburu bezala izan da, euskara bultzatzeko, euskara... Hori, bakigu nola dagoen euskara, Bai, bere trizkantzakin da, emate hunde, bai, bere gauza onak badaude, baino gero zaila da, bizitzea euneko euskeraz, ez da? Oso zaila. Non gauden, nolan gauden, zenekin gauden. Hoi da, ze ohitura hartzen duzun, norbaitekin hitz egiten, ez eta biak euskaldunak izan askotan, ohitura bezala erderaz hitz egiten da, eta, bueno. Bai, eta hori gaina esaten da, aziren ohitu bergea, norbait berria esautzen deunean edo lagun berrik ditugunean euskeraz hasi. Zategan, azira horrek iten du gero ze hizkuntzetan ibiliko zean, ez da? Hoi da. Irekitzen diozu atetxo badintzat, ez? Bai, ametsa hartza diozik esaten zuen, altzen ari da besteak, galtzen ari da altxor bat ez bai oso euskeraz egiten. Ez eta jakin, bintzat joan sartzen horretan, ez? Eta polita da ere bai hori. Dudi gabe. Gure esku dago, eta helduen esku, eta lagun batzuna juten geha, eta
umen aurren gaztelera ziten deu, eta orduan noitura, ekartzen ditu, ez da? Txakurri euskeraz, eta horri euskeraz, eta gure artean erdaraz. Ja, egileak. Azkenan bakoitzanen esku dago, ez? Kostiente izan, eta venga, pues, bakoitzanen esku. Baina, klaro. Esfuerzo txiki bat ekartzen du, ez, batzutan. Eta oso modernoa dela euskera. Bai, ez da. Musika, pasada bat, ze kontzertu pia egiten dira euskaraz, klase handia. Zeintzuk dira adibidez euskaran etzaia handienak? Zuegre hontan zabiltzatela, baina ere bai irakasle zatela eta hor zaudetela une oro. Gu geu, nik uste. Gu geu. Nire eskolan askotan erdara zentzutzen dut, eta euskara ikasten dugu, eta euskara ikasten dugu. Eta hori ez da oso oiko eta oso normala. Azkenean batzuenta bihurtu da lan tresna, eta guretzat ez da lan tresna, guretzat da gure bizitza. Orduan, bintzat, euskara maitatzen dugu, eta korrika, porrotx, zetak, gorka horbizu, ez dakit. Joan bagara kultura zabaltzen, azkenean oso polita gure hizkuntza. Baina nik esaten duena, baina praktikan jarri bar da euskara. Hau da, praktikatu. Bestela, metz eta kontzertutara joan, gero lagunekin, euskal lagunekin, esaten dut, euskeraz dakitenekin, erderaz aritzen bazara denbora osoan. Pues horrela galtzen da, hizkuntza bat. Bai, ala esateu, eta hizkuntza galtzen ez dakitenek itziten ez dutelako. No? Dakitenek erabiltzen ez dutelako. Hoi da. Ala izatea. Eta... Euskara eta txokolatea. Euskara eta txokolatea. Txokolatea eta galduko hain errezen ikastetan. Bueno, eso, txokolatea asko gara ez ditu gala. Txinuak eta zirik gala jaten, da egundak eta milak eta milioika diala, eta areak eramate guela, txokolatea. Gauen la mar, txinuak beste esos, euskara erakutzi eta ikusiko zu, oiek ikasten bauetan nahi euskeraz, Ez da galduko. Bueno, nire botako jau, hemen, kafetxua, hori nagozu motaia moldea. Motaia moldea. Ai, ama, ondo. Bueno, eta, bertan, ikuskizunetan, esan dezuen bezala, leku politetan ibiliko zatela, hiriburutan ibiliko zate, ez da? Herri batzuetan ere bai. Herrietan ere bai, Bai, orain neguko porretan, pues hiriburutan. Baina gero, adibiz urtarrilaren 26an ondarri biragoaz. 24an. 24an? Bueno, asteburua, bai. Nire herriragoaz, jarbira. Ona, hemen hartu izut. Ai, hementxe, bai. Eta, nabarmentzen dezu adibidez hori ere hiriburutan, adibidez hiriburuko jendia juten da gune horietara, o herrisketako jendia juten da gehiago? Azkenean euskeran ez esan, hiriburutan, ona ziok, hiriburutan, ez dakit, igual gehiago entzuten da gazteleraz, herriritan baino, o arazo antzekoa dako? Bueno, gaur egun ni harrituta nago, herrietan ere... Erdera, gero ez da gehiago entzuten da, Ba, ez da. Baina, bueno, ikuskizun handietara, hiriburutako ikuskizunetara herrikoak ere joaten dira, ondoko herritakoak. Bai, gero errepikatzen dute, gero etortzen dira beraien herritara, eta, bueno, herrietan egiten dugunan ere etortzen dira, eta, bueno. Urko nahi alde kutsara bat, edo. Bai, Eta berari txokolate txuria gustatzen zaio, ez, beltza. Bestelako eta ingozai da narramatzia, venga, heldu jogonei. Eskerrik asko. Baieta botako ya garrita, maia garrituko eke bai mingainak. No, bera. Ai, ama. Bueno, hau la bea egoa, Bai. Bai, ez den nahi da bea sartzia. Ni bizkotxa egiten duanan, erdia sartzen dut. Erdia sartzen eta beste erdia ataka. Bai. Jogurrakin nahaztuta jan, ogilakin, holaxe, ogilakin. Alabake bai. Ai, ama. Bueno, ikusi zue, honei botako izkio, falta zaizkion bizkotxituak. Eta gero ostea sartuko dugu. Zeatikan bota deun, mascarpone hemen bai, frexioak hemen oian egin duen pizkete epelduitea. Eta ostutzen danian, gogorrago geldituko da. Vale. Orduan, hau ostuta da honian, gero bolatxok errezago prestatuko ditugu. Bueno, eta bitartean jungo gea, gorbia lore zaintzara, eta lorik beti gauza oso dotorek ditu, eta gaur kusiko zuizek gauza eharrak ditun, maitxok apaintzeko, edo etxeko dozen bazter. Kaixo guardion den hori, Loli zein Argarate naiz, ezagutzen nauzue, hemen gaude Gorbeia Lora Zaintza Zentroan, eta gaurkoan gorostilloak eta goroldioak ezagutuko ditugu. Gabonetan gaudela eta nola ez, gorostilloa eta goroldioaz hitz egingo dugu. Lehenengo nahi dugu argi utzi edo gelditu dedila,
bai gorostia eta bai goroldia mendian ezin dira hartu. Hori argi gelditu dedila. Eta horren gaina hasita ze kontatuko dizuet, gorostia, begira ze polita, bere fruitua hau da, gorrilla hau da, horrek esan nahi du landaria emia dela. Arrak direnak loratzen dire, lori ematen dute, baino emiak ematen dute loria eta gero fruitu hau. Orduan kasu hontan argi dago. Hau emia da eta hau baitare fruitu gorriak ditu, baitare emia da. Ze gehiago esango dizuet, badakizue biligarroak, xoxuak eta bar, besterik ez dagoenean, neguan, frutu gorri hau jaten dute. Baina landaria oso eskarra da, oso bizila da, eta badakizue baitare hauntzak edo ardilak gustora jaten dute hau. Orduan landaria berez, hauek kasu hontan txikiak dire, baina haundiak direnean, kostuak izaten dire arantza haundienak dituztenak eta ostua ere gogorrago izaten da. Zergatik, horrela gorostia egiten dana, babestu egiten da, ez ostuiek jateko. Zer gehiago, goroldioa berdin, gabonetan goroldioa erabiltzen da etxian, apaintzeko, egia da dendatan, eskaparatetan, eta horrela apaintzeko polita da. Guk kasu hontan, holako urrezko bi otar txiki hartu ditugu, eta opari bezala zehose apainduko dugu. Orduan, pentsatu dut, begira. Esango dizuet, alde batetik jarriko dugu goroldioa horrela, besterik gabe, eta baitare garaia da bulboak edo patatak edo errebolak nahi duzuen bezala deitu. Egingo ditugu, hauek kasu hontan jazintuak dire. Jazintuak hemen ditugu xurillak, arroxak eta moreak, izaten dire urdinak baitare. Orduan gero hau politia da, zertik etxe barruan kalefazioakin eta ongi loratzen da, eta, segun nun jartzen duzun, nire itxian komunian, sukaldian, toki guzitan jartzen ditut, zertik usaia goxua dute, eta halako ambientadore natural goxo bat egiten da. Eta, oparitzeko, baita ere politia galditzen da. Hola, 5 bulbo. Gero, pixka bat kenduko diogu, gorostilloa, begira ze politia. Eta, batzutan ez dakit zueri gertatzen zaizuen, niri bai. Nahi duzu zehose diferentia egin, urtero gauz berdinak ez oparitzeko. Eta bera, hau, ambientadore naturala bezala, bera ze politia. Kilo bat gorosti da mordoska bat, xurgatzen galditula 100 litro ura. Kilo bat gorostik 100 litro, bere pixua 100 aldiz. Orduan, egila da batzutan bezeroak eta horrela etortzen dire esanez, etxeko belarran gorostia asko dakatela. Eta hori bai gertatzen da, gorostia oso indartsua da. Eta egiten duna da, belarrakakan nitrogeno hori ere urakin batera xurgatu egiten du, eta orduan belarra azkenean ondatu, lehortu egiten da. Batzutan, segun eta ze etxetan ezetasuna asko baldin bada, jartzen dugu, hau baitare. Hau azkenean beste goroldi bariedade bat da, eta, ezin duzunean belarra lortu itxian, jartzen da olako goroldio bat, eta, hau ere, politia da. Bat horrela egin dugu, eta bigarrena berdin. Goroldio pixka bat sartuko diogu, baino kasu hontan loretxo batzuk. Nik banituen hor, orkidea bat banakan adarra oso okerra zen, saltzeko nahiko itxusia zen, orduan egin dutena da, begira, loretxo batzuk jarriko ditugu. Honek irauten du, irauten du hilabete pare bat, lasai, noizen benka urpikin bat bota, gabon gabian, edo eguarri egunian, mailan jartzeko ere, begira ze, erresa eta ze polita. Eta gaurkoan onaraino iritsi gera. Gauza bat, Joseba, zein duzuzu gustokoena? Gorrilla edo pixka bat modernoagoa arroxa? Aukeratu. Aupa, Loli, eta egia esan, ze gauza txukune indezun, ze politak, Eta esan duna, goroldilloak, kilo batek 100 litro ur hartzeitula, 100 aldiz gehiago, inurriak baino indartsuago da. Hala, Ai, ama. Eta nik, kezka aukiko nun, bilakain dutoriak izan dira, baina nire alaba kaiak,
Lore Arroxanak hartuko zuen. Bai. Bueno, besarka da handi bat, eta aurrena ere zure zaila hongo ga. Beitu, hemen indeuna da, opila labetik atea, guain aterako bertatikan, eta platertxo baten jarrikoet, eta hemen da gau jau gogortu zaigula, bale? Hemen goizuet hemen goiara bat ordaka baino, beste bat hemen goizuet, eta hemen inbehar dituzena da biok trufatxuak, ordun. A ber, adibidez, hartzen dezu horrela, Kroketa bezala, bolatxo batin, bertara bota, eta kroketak bezala, kiri bildu, bilon artian. Vale? Venga, hoi zuen kontu, niko neire energia emango jot, hemen ez dakat ezerrez, Beitu, botakotena da, azukre, botakoet ura, eta gero almendrak. Vale? Hori da jozpezak endana. Jango, eke arki, A ver, probatu zako lai baino lehen hori, bai, a ver, zemuz adon. Dana, probatu berde, kurko. Ongi? Konbidatu egin baino lehen probatu inbiar da, ez da? Oia. Garrantzitsua. Bueno, badakit Durangoko azokan egon txatela. Arrakasta ederra gainea. Bai, eta ze gustora gainera. Ze gustora, Bai. Eman aldi egin nuen ere bai, hor zago ganbaran. Bertan, ez da? Bai. Ze ona. Eta gaina hori ere bai da, bueno, euskal kultura, ez da? Hor pasako zen duten oso ondo, ez da? Bai. Jendiak ze guztua jutean bertara, Bai. Ze giro sortzen dan. Beti oso ongi tratatzen gaituzte hor zago ganbaran, Bai. eta oso gustora joaten gara, urtero. Da, zoragarria, jende hori oso jatorra. Aurrekin oso txintxoa da, oso ongi portatzen da, eta aurren ere moda irakurtzeko ipuinak, egoteko lasai aurrekin, Bai. eta oso polita ere hori. Eta gero joaten den jendeare oso jatorra. Gurekin beti oso ongi, oso hurbilekoak. Ze gauza ona. Bueno, eta badakit ere bai, hemendikan 3 egun barru, dakazuela lehendabiziko Horia! ekitaldia, ez da? Euskal Herriko hiriburuan, Iruñan. Iruñan, ona. Ensaioak atope gaude, Bai. hor barainenen ensaiatzen dugu, danak batera, tortzen dira gure etxera, eta dena prez urduri badakizu. Txitxarek zemuz, txitxarek. Pues bueno, hortxe, bina pizkatu dituta, Alare beti egon barruzu pizkatu urduri, ze horrek pizten dizu. Energia emateizu, ez da? Bai, eta konzentratzeko ere hobea da. Eta hor daukagu, Iruñan, abenduaren 22an, baluarten daukagu. A ver, probatu zakau, a ver, zemuzko gatu zaigon. A ver. Ez somatu pizka gehiago. Gero. Gauzioak baina ikiarri ona. Bueno, nada, un bolatxo jartzen june mene bai. Dio jarriko ditugu ja bolatxo guztiak. Ze gainean? Bai. Vale. Eta, zenbat pertsona espero dituzu bertan? Sarrerak eta hartzeko, ze? Bertan hartu aldia, hobeto da lehen... Gutxi gelditzen dira, baina bertan hartuta nahiko. Bertan, eta internetetik ere hartu daitezke, Gure web horrian ere badaude, jarrita. Bai, espero 1.600 pertsona gotea. 1.600 pertsona, vale. Bai. Eta Gutxu bertan, esan dezuen bezala, erraldoiak, Bai. korrontzi, Vicente, abeslaria zuzenean, dana topatuko dugu. Oinkari taldea, dantza taldea oso ona direna. Bai, erraldoiak. Eta beti irria ban, eta aurrera beti. Eta gero, Iruña ondoren, Gasteizen daukagu. Gero Gasteizen, noiz izango da? Mendizorrotzan 29an. Jakiteko zehazki bakizu hemen burua batzuk akabote bezala. Eta, nun topatu behar dugu jakiteko nundik noa biliko zaten da zehazki. Gero egunean topatu ditzakezu. Eta egunean nola da? Gora musika. Gora musika. Bai, eta hor agendan sartu. Bai. Eta hor agertuko dira, Iruña, Gasteiz, eta ateratzen dian berriak, eta bar. eta- Zenbat ikuskizun zen naiz, urtebeteako da, urrengo urteako jaizea zerbait berria idazten naizea, edo zenbat iraun zerbait buruan badut. Bai. Baina, Beti badu zerbait buruan. Bai, zerbait zuzenean fijo, baina orain beste erokeria batean sartu naiz. Talde bat egin dut, nik bateria jotzen. A ver, kontau, a ver, pizkatori. Hainbeste denbora dauka, libre. Bani bateria ikasten naiz kajon flamenko hori, eta daukal lagun bat jotzen duena txeloa eta bestea violina. Eta horari garaiten... Beitu, kajoi flamenkoana. Bai, gustatzen zen pillo bat. Granada honitzan, lankideekin, eta han ingen duna zan, flamenko dantza, hola kurso txiki bat, eta zean are bai, kaxan are bai. Celebre izan zan,
Hombre, nik ritmoa garrapatzen. Kajoia jo, bai. Kajoia jo, bai, baino... Nola. Bai, suabe jogar da, suabe. Oso polita da, Oso polita da. Ondo jotzen dakin bat egin zutia oso polita da. Eta hor jotzitu, Metallica, Zutagar, alako abestiak egiten ditugu. Oso pozio. Oian, ezuke bai, bakazu proiektuen bat, zure kabuz? Nire kabuz ez. Oleintzezu zu. Txokolate. Igual. Ezin berriro. Txupatu, a ver! Ikusten da lanean. Nina bilera bera ez, bera, hola, itzeiten. Daniel jota fuego. Jartzen jun behintzat. Ez jartzen, Antzeko aditza dira, Oiane, aizizia, kontatzen, a ber, zer egin txaben esku hartien bai. Gora musikarekin, nahikoa dut. Nahikoa Gora musika, gero eskola, eskolako lanare bai, eta... Gurasoak, batzutan, guraso bilera, Zemuz joten dia guraso bilera, Pues hori, nola da? Errita guain gurasoko irakaslei botatzen dio eta hola, esaten du batzutan, Bai. Una ikongi, bino, batzu dira, haian karneta eskatu berko zitzaien, horrak izateko. Bai, Ezakit, ikusten dena da, geroz eta arazo gehiago daudela familietan. Bai, Eta, klaro, gero hori, ume gaixoek ikartzen dute eskolara. Arazoiek, eta, bueno, pues hor. Baina, bueno. Nik sortzi dislexiko ditut gelan, TDA bat, eta bakarra naiz horren. Horrela gaude, bai. Beitu, garrapinatu egitezunean emezatezu, jarra pegotia geratu zaiguna, ez da? Ostra, garbitzeko, truko bat dago. Urberoa. Urakin betetzezu, irekiten jartzezu, irekin bat emateu, eta garbi gelditzea. Hori egiten dut nik, Bai, ez da? Amatxik erakutzi. Zuk miazkat itezu. Bueno, eta ze eskoletan zaudete lanen? Bani Burlatako Ermita Berri ikastetxe publikoan. Eta ni Sarriguren, Joakin Lizarraga eskola publikoan. Zigarren mailakoekin. Oso gustora, oso jatorra dira. Ni lehen hezkuntza osoarekin musikako espezialista naizelako, musikako irakaslea. Ze ona. Bai, eta horre, aritzen gara, orain gainera. Eta musikaren bizkapere, nik esaten dut, ni musikan, beti ez dakit, soinketa, musika, plastika, bizkat, astoratuago goten gira umekarea, ez da? Baina... Beti gero ere bai goxamina, zerbait polita da, baina... ez dakit pixka seria egoa da matematika, ingurunea, ikasten ibiltzea, baina jote zara soinkietara, bestia, eta jende pixka arrotitea esatenako, ez da? Bueno, baina... Nere kasuala zan, horregatik esatez ez dakit gaur egunean esatean. Bala polite. Zu bezala, Baina ikasten nahi diz neurozientzia, eta esaten dute egunero egin barko nukela kirola. Azterketak baino lehen, joaten naiz beti aurrekin egitera 5 minutu korrika, eta ateratzen omen dira azterketak hobe. Eta umeke bai, behi bialtzen jozu korrika egitea. Bai, azterketa baino lehen beti, korrika egitera. Energia pixka gastatu. Eta estatu batuetan eskola batek egin du, eskolariko kerrena egin dute egunero gimnasia. Eta asko sobe doaz aurrak. Askoz sobe. Nire hobeto jungunitza. Bai, hor, energia botatzen zu, sortzen da BDNF zera hormona bat. Ez que zu jaikitze zea, eskola jun, eta xeite hon berra, bai. Ezin uneon, xeita. Ja. Ezin uneon, bai, ez que morrago ma botatzen, xeita hor, zea preso bezala, ez da? Ekarri barko zenuke zuri irakaslea, anolako azinenen, esateko. Rati musikan ere, etorri zan, baten bat, bai. Gaina musikako, etorri zan. Bai. Eta nio. Zantzin moituan itzala. Txapas ahondilla. Zautza dezu, txapas. Horia, porrotxekin da ona? Bai. Ostirala iritsi da. Bai, bea. Bueno, hemen ikusezu eze arraindun historia, ez da? Bueno, hemen dikan, jende izateko, liburuzka eta dizkare bai. Nun alda lortu liburuzka eta dizkare? Nun dago salgai? Elkar liburu dendan. Ta zuen web horrian ebai erosi alda? Ba, ez dugu jarri. Orain dik ez dugu jarri. Nahoz esku garbitu, Orain guet? Ba, urko hiri. Bueno, lagunak, pena bada, jarraitu genuen hemen ez da, gauza jaten dago xatzen, baina mentxe, indeun gaurko opila, mi esker bikote etortzeatik, gozatu elazteatik,
zuen saiota jotean guztiei, eta jarraitu zuke bai goxatzen. Vale. Zaindu. Agur! Agur!